Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Hemen gaude, Bertizeko Parke Naturalean, Iñaki Atxaren esperoan. Xaloako lankidea eta argazkilari fina. Horrelako parajeetara joatea gustoko du eta hango animaliei argazkiak ateratzea. Arratsaldeon, Iñaki. Aupa, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, ongi. Hemen etxean bezala, ez? Bai, leku zoragarri eta paregabean. Eta gainera, Xaloa telebistari elkarrizketa bat eskaintzen, ez? Hori da. Baita ere, zu Xaloan egiten duzu lan, ez? Bai, bai, bai. Ja, dagoeneko 21 urte. Wow. Beteko ditut Xaloan nabilela, bai? Kamera moduan eta edizioan baita ere, ez? Bai, hasierako urtean gehien bat kameran, eta egia da, azkeneko urtetan ez da kamera lanak egiten ditudan, edizioan ere gehiago ibiltzen naizela. Bai. Ikusi zaitut hor kamera hundi horren alboan. Bai. Ze zure pasioa da argazkilaritza, ez? Argazkiak ateratzea. Bai. Argazkilaritza eta argazkilaritza esparru zabala da, pues pixko bat enfokatuko nuke animali basatiak eta bueno, natura paisajeetan. Hortxe enfokatuko nuke ba nire pasioa. Hementxe nire muinak ies egiten du, así eske gustora ibiltzen naiz honetan. Osea, hori ematen dizu argazkilaritzak, ez? Pixkat eskapatzea eta horre bai. Sakon murgiltzea eta guztia aztea edo. Bai, lortu dana da naturarekin konektatzea, nolabait ere. Azkenean animalia agertu zain horre goten naiz orduak eta orduak geldi eta isilik natura murgilduta. Eta, bueno, alako bake edo bai, eskape bat bilatzen dut eta naturak ematen dit, bai? Ze, imaginatzen dut zaila dela, ez? Nahi duzun animali hori horri argazki ateratzea, ez? Esan duzun moduan, kostatuko dela, demora pilo bat, ez? Animalia argertzen den arte, ez? Bai, hombre, honitzetan egon naiteke orduak eta orduak, eta egunak, eta argazkirik atera gabe etorri. Eta, bueno, orduan bai neko frustrantea da, ze, hombre, egia erran, gustora nagor isil-isilik eta bakarrik naturan, baina azkenean helburua ere bada animalia agertu eta animaliari argazkiak ateratzea. Orduan, egun horietan, bueno, pixket burumakur engaten naiz etxera, baina bertzelaz agertzen denean animalia da ezin dut esplikatu. Ez zen alako sentsazioa da, ezakite, satisfakzioa edo zoriontasuna, igual, edo... Bai, bueno, pixkoa denetarik, ugaztun handiekin adrenalina, oza, hartze dotxo bat duzunean 20 metrotara, bai, hor emozio eta sensazio fuerteak dira, eta gero ja, bueno, pues, edo arrano beltz batekin, edo olako animali haundi eta boteretsuekin, ba, emozioak porteagoak dira, ezetz, ba, urtsintxe bat agertzen denean. Noski. Baina, ala ere, urtsintxe bat agertzen denean. Emozioa, ez? Bai. Eta ikara sentitu duzu noiz bait, horre, ze ikara, esan duzu moduan, ba, otxo edo hartz bat agertze baldin bada, ba, ezagit, agresiboa izan daiteke, imaginatzen dute ez otxo guztiak edo ez hartz guztiak dira agresiboak, baina... Nik erabiltzen dudan teknika badaire olako gordelekuetan egotea. Abeitu. Orduan isil-isilik nagoenez, eta beti sartzen naiz gordelekuetara beraiek agertu baino ordu pila bat lehenago, eta ateratzen naiz beraiek gan eta ordu batzuk geroago. Vale.
suposatzen da ez direla enteratzen hor nagoenik. Orduan, vale. Helburua da beraiek konportatzea naturalki, jakin gabe hor presentzia, gizakiaren presentzia dagoenik, ez? Orduan, printzipioz ez dut beldurrik, badakitelakoz berak ez dakila hemen nagoela, ez? Claro. Baina, bueno, noizbait ere gehiegi hurbildu direnean edo, ba, hombre, ez dakit beldurra den hitza, baina bai, tensio momentu batzuk bai, bai, bai. Eta baita ere, zentzurretan ere interesgarria da, ez? Zu, haien ekosistema, ez? Edo naturaltasun hori zapusten, ez? Zer, alde horretatik ere interesgarria da, ez? Bueno, zu, gustoko duzu argazkiak ateratzea, baina horrek ez du esan nahi, haien bizitza, ba... Baldintzatzen dugu. Hori da. Bai, bueno, hori argazki, natura argazkilarien etikaren barruan... Dago, sartzen da, bai, animaliak ezin dituzu molestatu. Eta are gutiago, ba, beraien egunerokoa alteratu, ez? Orduan, hortaz sartzen dira neurri hauek, ba, adibidez, egunez... egiten badute, pues, beti sartzen ez goizean, ilun dagoenean, hola ez didat ikusten, gero esperatzen dute duen guztia, eta ateratzen naiz berriz ilundu duenean, eta bueno, olako neurriak, segun ze espezierekin, neurri batzuk, baina bueno, antzekoak dira gehienak, hartzen dire bai. Orduan, argazkiak atera baino lehen, baita ere, espezie espezifiko horren liburuzko lanketa handia egiten duzu, ez? Informazio pilo bat bilatu behar duzu, jakiteko zentzu diren bere bizi erritmoak, ez? Bere egunerokotasunean egiten duen rutina edo? Bai, egia da, bueno, azkenean badire alako jerga, argazkiaren jergan jaidak, deitzen dira gordelekua bai, ba, badago lako gordelekuen sare bat, eta bakizu, ba, hartzari atera nahi bai dizkiozu argazkiak, ba, daudela Finlandian, Eslovenian, edo, ez? Orduan, beti jaiotzen duzu horrat, eta lan guzi hori bertako biologoek eta... Egina daukate. Bai, edo gordelekuko arduradunek egina daukate. Egia da gero ja espezie bat nahi bali maguzu konkretua eta zure kabuz bilatu eta orduan bai... Kristo lan adeta bai, ez. Bai, baina momentuketan ba, denborarik ere ez dut lan hori egiteko eta kako txartean erresena egiten dut ez, olako gordelekuetara gan eta bertan dagoen espeziari argaziak atera. Eta non egon zara adibidez, esan duzu ba, Finlandian, Polonian eta horrelakoak ere daudela, non egon zara? Pues, Finlandian bitan egona naiz, aurten ere irailan joatekoa naiz, baina... Finlandiara? Bai, baina uste dut ezin izango dela, ba, COVID-19-aren egoeragatik, eta bilatu beharko dut... Alternatibaren bai, bat, ez? Bai. Baina, bueno, bai, inguruak ere ematen du, ez? Interesgarri izaten alda, beti kanporat gateko joera dugu, eta bera, ba, untakoan egun hauek dedikatuko dizkiot, ba, etxinguruak miatzeari. Polonian ere gondanan nago, Estatu Batuetan, Espainian, Katalunian, ere bai Euskal Herrian, eta, bueno, bai, pixko bat, bueno, Europan gehien bat, bai. Zein izan da zure bidairiko lan politena edo gehien zagit markatu izuna edo? Nik errango nuke 2018an Finlandiara eginiko bidaia. Bai, horrek markatu ninduen pila bat. Eta zer dela eta? Bueno, nik uste dut udazkena zen, udazken koloreak bete-betean zeuden, taiga erdi-erdian, taiga bakizu munduko oian handiena dela. Abaitu? Bai, boske boreal erdea zaitzen zaio. Eta, bai, ni hartzak eta otsoak, bakar-bakarrik, eta uste dut, esperientzia horrek zazpigunez egon nintzen, bertan mendian lo egiten eta hola, eta nik uste dut bidai horre markatu zidala pila bat. Bai. Osa, ezu, joaten zara bakarrik, joaten zara oian batera edo mendi batera horre erdi-erdira, eta han bizi zara etxola batean, ez da egiten bat egunez. Hori da. Bai. Bakarrik. Bai. Bai, bueno, bakarrik edo gordelekoa bi personentzat egokitua baldin badago altzaragan beste argazkilari batekin edo hola. Baina egia erran, bakarrik gatea ere gustatzen zait. Ere bai gustatzen zait bertze argazkilari lagunekin gatea, eta baina bueno, isil-isilik egon behar zaren ez da hola, ba, azkenean bakarrik zaudenean egoten zara hobekien. Bai.
Nolakoa da sentsazio hori hor, natura erdian egotaren sentsazio hori isiltasunean, eta horrek natura soinuak entzuten? Bake sentsazioa, bai. Hor zadezu, naturan integratua, bertze ikusle bat zara, eta lehiotxotik ikusten den guztia ba, ikusteko aukera duzu. Beraiek jakin gabe hor zaudela, eta bueno, bai, polita. Eta zergatik markatu zizuna inbeste bidai horrek, bakarrik zeundelako edo hori klima, oza, udazkina zelako eta koloreak izugarretzen delako, argazki oso politak egin zen zuelako edo... Bueno, eta zortea izan nuelako, ba, hartzak egunero ikusi ahal izan nituelako, nahi nituen argazkiak atera izan nituelako, ez nuen espero eta hiru egunez 8 bat agertu zen, eta, bueno, pixko bat dena, bai... Horrek denak nik uste dena zaku batean sartu eta nahasi eta horrek egin zen bidaia, ez? Horren emaitza izan zen, ba, bidaia horrek markatu izana bai. Eta adibidez hemen, hemengo natura oso ezberdina da adibidez Finlandiako naturarekin konparatuta? Bai. Hasteko Finlandian herrialdea, hola, laukiztu zen bada, eta 4 milioi biztanle ditu bakarrik. Eta erdia bizi da bekoaldean, bai, Helsinkin hiri buruan eta ondoko hirietan. Orduan ez dago gizakiaren ia aztarnarik eta nahiko oian bueno, naturalak edo basatiak dira. Orduan horrek ere ekartzen du animali espezia honitz hor bizi dela, bueno, ematen ditu aukerak, hemen ematen ez dituen aukerak. Nahiz eta hemen inguruan otsoak eta hartzak izan, han ikustea nahiko erresa da, hemen ia ezinezkoa. Bai. Eta nolakoa da baita ere klima, ez? Azkenean Finlandia nahiko herrialde hotza da, ez? Hotza bai. Pasatu zenuen, o? Bai, nahiz eta irailan egon du nintzen, gauetan hormatzen zuen, izotza, osea, zero azpitik zegoen temperatura, eta gero egunean zehar, ba, 7-8 graduko temperatura, baina, bueno, arroparekin eta ongi. Bai. Ondo. Bai, bai. Eta hango jendea ezagutu egin zenuen edo ez? Ez. Bakarreko antzinen? Hango biologo bikotea bai, arduratzen direnak bertako gordelekoak kudeatzeaz, baina bertzerik ez, bertze argazkilari batzuk ere bazeuden, ba, mundu guzitik etorriak, horiek bueno, ikusi eta agurtu, baina bertzerik gabe, bai. Eta han, ohitura handia aldago argazkiak eta horrelako natura argazkiak ateratzeko? Bai, bueno, badaude gordeleku sare importantea dago, bai. Batez ere, Finlandiaren eskuineko aldean Rusiarekin muga egiten duen eremu hori da igual basatiena. Eta ez dakit bertakoek ohitura honditzik duten afiziontara, baina bai mundu guzitik... Famatua dela bai, lekua, ez? Bai, direla horrat argazkiak ateratzera. Hartzen dokumentalak ikusten dituzunean, ba, gehienak hor gordelekuetatik daude grabatuak eta bai, famatuak dira. Eta baduzu hor anekdota bitxirik edo interesgarririk hor animali batekin edo... Bueno, Finlandiari dagokionez beti kontatzen dut bitxikeri berdina, ba, oinez ninduan, eta beti zoazten son, nahiz eta biologoek esaten dute ordu bat zehatz batzutan, ba, hartzak eta lo daude, eta ez dago arriskurik. Baina, bueno, hor zoaz bakarrik, eta beti tenso, eta argazki kamararekin, ba, paisajeari argazkiak ateratzen taula, eta alako batean, ba, eskuineko aldetik, kriston soinuak, eta ba, bihotza tope eta zen basoilar bat. Basoilar bat berez bada hegazti handi bat eta izitu nuen nire presentziarekin orduan aztoratu eta hasi zen egiten eta errekorridoan harpatu zituen, adar guziak puskatu zituen. Orduan soinu horrek nik ja imaginatu nuen hor hartz bat edo bazegoela eta osa, bizpeiru segundo, tenso. Kakapraketan, ez? Bai, bueno, hola, Finlandiari daukionez. Eta bertzerik, ba, adibidez dela urte pare bat, Pirineotan, oreinaren orroaldia, bueno, argazkiak atatzen enbilela, ilunpetan hurbildu nintzen oreinak zeuden lekura, eta patunen alako tienda kanpaina moduko bat,
soy, kamuflatzeko. Eta bertan nengoela, ba, oreina gero eta hurbilago, gero eta hurbilago, gero eta hurbilago, eta ja, azkenean arnasota dena entzuten nion, eta joe, astemara adarrekin taula, ba, tienda kampaina, bueno, ez da zertarako balio. Orduan, hor ere, momento tensoak bizizan dituen bai, bai, bai. Baina, bueno, besterik ez, hola, anegota moduan. Eta horrelako esperientziak ere, gustatzen zaizkizu sentitzea, oza, horrek ere erakartzen zaitu afizio edo, bueno, honi buruz edo... Bai, bueno, ematen dute alako abentura tokea, ez? Eta... Bai, sentitzen naiz bizirik, edo libreago, edo... Bai, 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 bai. Eta adibidez, Polonian nolako, ezagik, nolako animaliak daude, edo nolako ze argazki mota ateratzera joan zinen? Bueno, Polonia aberatsa da animali dagokienez, adibidez, bisonte europearra bertan aurkitzen da soilik, Karpatuen eta mendi inguru horietan 8 desente dago, hartzak ere bai. Baina nik kasu hortan ganintzen Europako hegazti harrapakaria handienari argaziak ateratzera, dela itxas arrano buztan zuria. Bai, wow. Nahiko komplikatu da izen euskaraz. Espezifikoa, ez? Bai. Eta, bueno, honen moduko gordeleku batean eman nituen hiru egun. Eta bertatik agertu izan ziren ba, arran horiek, eta gustora. Bai. Han bai, hotza pasan nuela. Bai, ez bai, Polonia baita, bai, imaginatzen bai, dut. Bai, arat urtarrilean egon nintzen, eta ja, hotz desente egiten zuen, bai. Eta adibidez, zer zergatarako erabiltzen dituzte horrelako leku espezifiko, osea, leihoak, gero guztia egurrez egina, eta baita ikusten dut daukala hor kamerak horrelako zorro bat edo bai, izkutatzeko. Bueno, leihoak noski zuk ikusteko dira, nahiz eta kanpotik animaliek ez gaituzten ikusten. Ah, kanpotik ez gaituzten ikusten. Ez, dira... opakoak moduan, eh? Komisaldegietan vale, dauden kristal espiak vale, deitzen direna. Vale. Alde batetik ikusten da eta bestetik ispilua vale, dena. Vale, vale, vale. Ba, kanporat begira ispiluak dira. Orduan guk orain horko xoriak ikusten ditugu, baina beraiek gu ez. Hortarako erabiltzen dira alako kristalak. Eta gero noski, ba, argazkiak atea alizateko, ateratzen dugu hemengo zirrikitutik, objetiboa, eta beti egin behar dena da, mugimendu oso abeak, ze hori bai, kanporak ateratzen denez, eta beraiek ikusten dutenez, bai, zitu ez daitezen, beti egin behar dira mugimendu oso abeak. Zer egiten mauzu oso azkar edo, ba, izitu eta joaten dira, ospa egiten dute bai. Eta horregatik daukazu horrelako koloredun kamera edo? Bale, bueno, hori azkenean teleobjektiboa bek xuri-xuriak dira eta egia da, ba, oianean zoazenean ibiltzen eta ba, ikusten dela urrunetik. Eta, bueno, saltzen dituzte alako protektoreak edo, neoprenozkoak, kolako koloreekin eta... Natura bai, koloreekin bai, edo, ez? Ostoak, adarrak eta... Bai, ez dakit zerbetetarako balioko duen, baina... Baina, bueno, polita berez geratzen da. Bai. Thank you.
Eta Iñaki, izan duzu horrela bidai luzeagorik, ezagite, nonbaitera joan zarela, pues, aste bete baino luzeago? Duela urte batzuk, abuztu uztaila erditik, abuztu erdira, jabete bete, egon nintzen Estatu Batuetan, bertako natura txundigarria da, eta, bueno, banituen ezagutzeko gogoak, eta, bueno, bertara ganintzen, eta bidaiatu nuen izan zen paliza pixko bat, baina, bueno, alde batetik, hegoaldetik, iparralderaino, orduan, zazpi estatu gurutzatu nituen, eta bertako naturparketan eta ibili nintzen, eta egiarra, nola, bidai polita, bai. Zenbat ordu daude hegoaldetik iparreraino? Ezakit, dexente ongo dira, bai. Berrogeita hamar edo? Ezakit erraten, ez. Oi. Eta aldatzen da asko, paisaia, ez? Hegoaldetik iparraldean, imaginatzen du baiet, ez? Era bat, eta estatu bakoitzean ere, bai, da, pixko bat Nafarroan gertatzen dena. Noski, bai. Hemen Bertizen gaude Pagadi berde batean, eta Argedas inguruan daude bardeak, ez? Orduan, han alako herrialdea handia izanik, ba, hori ere antzematen da. Ba, adiez, Sekoien naturparkean egon nintzen, 2000 metrotan, izugarrizko Sekoi artean, eta gero, ba, Gran Kañonera joan nintzen, eta nahiko basamortu itxurakoa da, ez? Orduan, badago aldea, bai. Eta imaginatu dut, fauna ere, animaliak ere aldatuko zirela, ez? Leku bakoitzean. Bai. Egia da, hartz beltza adibidez, ia herrialde osoan dagoela, grizzliak daude ia gehiago iparraldean, eta bisonteak eta ere gehiago daude iparraldean, eta baina, bueno, paisajistikoki ere ikusgarriak dira, ez bakarrik animaliak, paisajek ere han ematen dute joko handitz. Osa, zu ere batzutan joaten zara, baina ez dituzu bakarrik animaliak animaliei argazkiak ateratzen, baizik baita ere naturari, ez? Bai, gustatzen zait animali horiek bizi diren lekuak ere argazkietan erakustea. Plasmatzea edo. Bai, orduan normalki animalia bai, baina gero paisajea eta ere saiatzen naiz ateratzen. Eta bidaia horretan ezagutu zenuenan Estatu Batuetako jendea edo? Bai, izan nuen aukera Euskal Etxe batean uste dut, ean komunidadea txikia denez da, ba, zabalduzen zumurrua hanen bilela, eta etorri ziren... Zu ezagutzera edo. Bai, bueno, bertako hartzai bastandar batzuk, eta, bueno, beraiekin bazkaldu, eta ordu batzuk egoteko aukera izan nuen, eta gustora, bai. Eta euskaraz mintatu zineten orduan. Bai, beraiek baztendarrak izanik euskaldunak dira, eta claro. Beraien artean, osea, ematen du, sartzen zarela Euskal Etxe batean, ba, Euskal Herrian zaudela, bai. Eta ara joan ziren gaztetan, ez? Imaginatzen dut, orain nahiko helduak izango direla, ez? Bai, ja izango dituzte beraien 70 urte, hola, hurbil 70, 70, bai. Eta izaera mantendu dute edo baita ere ez dakit aldatu dute pixka batean? Bueno, nabaritzen zai, ez direla hemen bizi izan azken urte hauetan, batez ere janzkera, pues, tejanoak arropantan zenbaten da ez direla hemen bizi, baina ez, izaera hemengoa, bai. Osa, etxean bezala sentitu zinenan baita ere? Bai, gustora, batez ere, bueno, arrituaz, osa, banekien, ez, entzutez Euskal Etxeak zeudela, eta baina, karo, ikusi arte eta bertako batean sartu arte, ba, ez duzu pentsatzena nola izaten aldenik, bai. Eta adibidez, handuzu leheno, grizzliak eta hartze beltzak aipatu dituzu, ez? Zen nolako ezberdintasuna dago haien artean? Bueno, biak hartzak dira, baina aldea handia. Beltzak nahiko belarjaleak dira, eta tamainaz tikiagoak, eta ibiltzen dira unitz zuhaitzetan, eta masustak jaten, bai. Eta grizzliak ja dira handiagoak, alba dute eizatzen dute, karroina eta zelikatzen dira, orduan dira nahiko handiak, eta hor aldea badago, bai. Orduan, grizzliak agresiboak izan daitezke edo? Igual, kuriosidade bezala, beltzak hain, osea, herrialde guztian dauden ez, eta gizakiarekin topo egiteko aukera gehiago duten ez, errango nuke
Igual berez ez dira agresiboak, baino kasu gehiago sortatu dira gizakiarekin kontaktu izan dutena eta bueno, hor beti arriskori badago ba holako reakzio agresibo bat izatea, baina bueno, berez printzipioz autodefentsa moduan, ez edo egiten dute, bai. Baina berez ez dute eragin jaten, ez? Printzipioz joera da gizakiarengandik urruntzea. Urruntzea. Bai. Eta nola, adibidez, antzaudela nolako egunerokotasuna daukazu, ez? Ba, kotxarekin ibili, leku batetara joan espezifikoki, edo nolako rutina daukazu bidaiatzen zaudenean? Bai, bueno, nahi nituen Kaliforniako naturparke batzuk bisitatu, Yosemite eta Sequoiaen parke naturala. Orduan, Kalifornian egon nintzen dexente, bi parke horietan bueltaka. Eta, bueno, pues, alojatzen zara, alako motel, pelikuletako motel tipiko horietakoetan. Eta eske dena da pelikuletan bezala. Bai, esan, bai, neko bai. Uste dugu ez dela ciencia ficción, baina ez horrela da. Bai, ez dute eszenarioak eta asmatzen, osea, bertan daude. Eta bueno, pues goizean goizdieki, natur parketara biatu, han eguna eman, eta iluntzerako ba, berriz motelera, eta pixko bat hola. Eta gero, pues, urrengo egunean ja tokatzen bazen leku zaldatzea, ba, kotxarekin kilometroak eta kilometroak, behar bada iristeko urrengora lo egin bar nuen bidean, eta pues, beste motel batean, eta bai, egiarran, distantziak nahiko handiak dire eta kotxez kilometro dexente eta ordu dexente pasan dituen, bai? Bai, nahiko, bueno, hori ez, aldenduta daude ez, leku bat bestetik ez, hemen guztia dago oso konektatuta, baina kotxea behar duzu guztirako, ez? Bai. Egia da, errepideak erosoak direla, zabalak, lauak, eta hango kotxeak ere dire, nahiz eta alokatu merkena, bueno, kotxea handiak eta erosoak, orduan, alde hortatik, ongi dago antolatua, baina bai egiten da luze, batez ere beroagatik. Ze justo garai hartan, kenduta Sequoiaen parkean, 2500 metrotan dagoela parkea, hor egiten zituen 18 gradu, 20 gradu, bueno. Gainontzeko toki guztietan, iritsi arte iparraldera, bero nazkagarria, bai. 40 gradu inguru edo, bai. Pasa, adiez, pasa, bai, Gran Cañón claro. Aldera ganintzenean, ba, lo eginuen, parada eginuen Las Vegasen. Eta, Las Vegasen egon zinen orduan. Bai, bueno, bidean dago eta niri olako lekuak ez ezkit, ez diate sobera erakartzen, baina, bueno, jaketa handik pasatzen nintzen, gainera lo egin barran nuen, ba, hartu nuenan motel bat, eta iria ezagutu nuen, bueno, ezagutu, bisitatu nuen bizpairu orduz gauez, eta biharamunean ospa egin nuen, eh? Eta nolakoa da Las Vegas, kuriositate moduan, ez? Argitsua. Argitsua, ez? Argiz betea, ez? Bai, txorratz guztiek dauzkate kriston argipila, marrazkiak, telebista, erraldoiak, eta bai, oso argitsua. Bai, nahiko kaotikoa harpatu nuen. Kaotikoa? Bai. Uste dut, izan daitekela, estatu batuetan, hola, hiri bakarra uste dutela egin dezaketela nahi dutena, eta, ba, hoi, alkohol pila bat kontsumitzen du bertako turistek, emakumeari egin zioten tratua atzitetan bat ere gustatzen, zeuden emakume pila hor turistak erakartzen ba, topless egiten, eta halako gauz itxusiak ere ikusi nituen, eta gero ba, ja, kasinoen mundu hori, ba, ez nintzen ez da kasino batean sartu, baina bueno, kaletik ikusten zena, ba, nahiko despilfarro, eta bai, ez dakit, ez dator bat nirekin, baina bueno, egiarran, ba, etxe horra atzondi horiek eta argi guzti horiek eta, ba, bueno, bautela bere xarma. Honi kontrastea, ez, egingo zuen hango ezakit paraje natural hoiekin, bai, ez? Bai. Zango itzateko, ostras, nago orain? Pentsa, ni noa beti naturara, claro, lasaitasun bila, eta... Hori da, justo, eta justo da kontrakoa. Bai. Orduan gutxi, gau bat eta, bai, eta bai, ospa. Bai, ordu batzuk. Ordu batzuk. Bai. They're all living the devil may care, and I am just a devil with love to spare. So Viva Las Vegas, Viva Las Vegas.
Eta gero iparraldean bai eingo zuela kristonotza, ez? Bueno, abuztua zen, iparraldean, baina egia da goizetan ni ateratzen nintzen beti argitu aurretik, ba animaliak eta ikusi alizateko eta bai hotza hotz dexente. Bai, hotz dexente ez nuelakoz behar bada arropa egokia eraman. Ja, claro, entonces ni era hor iaia baso mortu klima batetik. Bai, ez? Bai, ez nuen espero igual alako hotza egingo zuenik eta egia da hotza pasan nuela, bai. Bai. Eta hain grizzlyak eta bisonteak eta ikusi zenituen? Bai, bisonteak pila bat eta hola, a placer, ertu nuen bezala. Grizzly bat ikusteko aukera izan nuen, hartz beltzen familia bat, eta gero hango otso beltza, eta jo, egiarran, bai, hola, esperientzia polita, Yellowstonekoa. Bai. Ugariak dira o otsoakan edo? Bueno, Yellowstoneen otsoak desagertuak egon ziren, eta duela 20, ez dakit zehazki zenbat urte, baina 35 bat urte edo sartu zituzten berriz, eta gaur egun populazio osasuntsoa dago, eta ia dagoeneko hasi dira parketik ateratzen, bertan otso populazioa ja finkatua dagoelakoz, eta beste territorioen bila. Bai. Ez da zaila ikustea otso batan. Bai. Eta han adibidez armen kontua oso naturalizatua edo oso egunerokotasunean daude armak, kontu horrekin adibidez eizaren kontua eta dexente egiten dutean eiza edo? Nik arma pistolak eta hola ez nuen ez da bat ikusi. Ez. Abeitu? Ba nuen beldur hori ez, hori saldo digutelako eta alde hortatik hartu nuen sorpresa oberako. Bai, ez nuen, jakintea ere hor daudela, nik ez nuen inor ikusi arma batekin. Eta izata, ba, bai, antzematen da dagoela ohitura, baina ez nuke errango hemen baino gehiago dagoenik, ez. Eta adibidez zu, joaten zarenean, adibidez hor esaten zuen moteletan eta geratzen zinela, baina baita ere esan duzu noizbait ere egon zarela mendian kanpintenda batekin edo etxola txiki batekin, edo. Hori egin daiteke, osea legalki egin daiteke hola mendi erdialdera joan eta ez dakit, han estatu batuetan ni naturparketan egon nintzen, ezta naturparketan ez zindenez eizatu animaliak ikusteko ez duzu behar olako etxolarik. Ja daramate urte edo generazio bat baino gehiago gizakia ez dutela ikusten etxaitzat. Orduan ez dira izutzen. Mantentzen dute segurtasun distantzia. Gu bezala. Ba, bai, baino teleobjektiboekin eta argazkiak ateratzeko ematen du, osea distantzia egokia. Orduan han joaten zara oinez eta ikusten duzu bisonteak, pues zaude argazkiak ateratzen eta ez zara gorde beharrik, bai. Mm-hmm. Osea daude nahiko egokituak gizakia ikustera. Beitu. Bai. Eta adibidez orain baduzu hola, bueno, esan duzu iraian nahiko zenukeela Finlandiara bueltatu. Uh-huh. Eta hortaz aparte baduzu horrelako proiekturik edo horrelako bidairik hor buruan? Bueno, asko, ez? Bai, hemen betikoa da, diru goz guzti hauek garestiak direla eta diru falta. Ametsak, niri beti iparraldeak tiratzen dit. Uh-huh. Pues ahí es hora de Groenlandia, Islandia, Artikoa, Noruega, bueno, Alaska, Kanada, baino ikusten ditut nahiko urrunera bezala egiten ahalko ditudala. Hola, realistak izan eta badut gogoa Poloniara joateko Bultatzeko. Berriz, bai? Baina kasu honetan arranoi beharrean otsoekin saiatzeko, eta bisonte europarrak ikusteko. Orduan, nik errango nuke urrengo urtera begira edo izaten altzela Polonia. Beitu. Eta adibidez orain momentu honetan edo baldago momenturik urtean zu beti diozula ba, hau da, ezakit, fetxa markada, ez? Beti noa, ezakit ze animali, ezakit nora argaziak ateratzera. Bai, pues adibidez
urtero errepikatzen da igual orainaren orroaldia, ez? Eta zakiztetez, baina erakartzen dit pila bat. Eta urtero saiatzen naiz ba asteburu bat edo egun pare bat edo ba orainei dedikatzea. Eta ikusi izan ditut orainak Espainiako DS-etan, adibidez Monfragüen edo Cabañeros bezalako parke naturaletan. Hor bizpairu urtez edo saiakera egin nuen eta gero nahi nuen igual Pirineotan edo eta azken urteak daramatzat ba Lleidako Pirineotara gaten eta bertako orroaldian ba argazkiak ateratzen saiatzen naiz ta asko zailagoa den Espainiako DS-etan baino, ez? Zergatik joaten zara Aruntz orduan? Bai, igual zailtasun horrengatik. Behitu. Bai, horrek erakartzen zaitu orduan. Bai, eta bueno, Pirineoak leku ikaragarri politak dira eta bueno, zailtasun horrek bai, azken orografia ez da bestean bezain laua eta animaliak ere gizakia somatu orduko ospa egiten dute. Orduan, bueno, nik uste guzti horrek erakartzen hauela desente eta bueno, azken urtetan saiatu naiz Pirineotan oreina katratzen. Eta zergatik da oreinaren orroaldian argazkiak ateratzeko momentua proposa? Bueno, argazkiatan estetikoki orein harrak, ez? Adarrak dituzte, emeek ez dituzte adarrik eta orein harrak ikusteko garai hoberena orroaldia da. Zeloarekin daude erotuak. Bakarrik ikusten dute beste orain harrak eta orduan ateatzen dira oianetik leku garbietara eta uste dela urteko sasoi bakarra edo bakarnetako hala ikusteko aukerak bestela zegoten dira mendian sartuta oianean eta arrastaila da orain har bat ikustea orroaldiko sasoietik kanpo. Eta orroaldian ez daute pixkat agresiboagoak edo? Bai. Azkenean beraiek behar dutena da beraien eme taldea mantendu eta orduan etortzen badira beste harrak eta ba hor daude borrokak eta bai, egoten dira nahiko agresibo, bai. Eta horrelako anekdotarik izan duzu momentu, ez dakit, hoietako batean edo? Bai, bueno, aiztion aipatu dut bitxikeri moduan, ba, orroaldian nengoen argazkiak ateratzen. Halako denda kanpain baten barruan, argitzera itxoiten eta osoi, entzuten dituzu bertan. Baina halako baiara itxietan ta oihartzuna egiten du eta bolumena potentea da. Eta hoxe ikusten nuen bat entzuten nuen zetorrela, ikusten nuen ja bere silueta, gero eta hurbilago, arnasa, eta hor, momentu tentsoa pasa izan nuen, ematen badio jokatzeari, ba, ez dakit, tienda kanpainak ez dit, ba, besten, orduan... Eta posible da, ez, nahiko erotuta daude momentu horretan, ez? Bai, bertako gida batek eraman induen arat, eta berak erten du, berak urteak daramatza orroaldian egunero, ni bezalako argazkilariak eramaten, eta ez du inoiz ikusi gizakia erasotzen, baina, bueno, posible dela, ez dakit, posible izaten alda. Munduan barna ikusi izan dira, orainak gizakiak erasotzen, eta, bai. Baina, bueno, ez da ohikoa. Ba, oso ondo, ba, mila esker, Iñaki elkarrizketagatik, eta... Ez da jauz. Espero dut Poloniara joatea eta horrengo batean ere horri buruz elkarrezketa egitea. Pues nahizunean ere historien berri emango datzot, hasi esker mila azu ere bai. Oso ondo. Thank you.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.